Kaixo kazetaguneko adiskideak. Zelan zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kazetaguneko lantaldearen partenaz. Astero bezala gaur egun teknolog berrien munduan berri den gai inguru desberdinen inguruan hizketan gatoz zuzengana zuzenean. Gogoratu zuzenean ikus gaitzakezuela eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kazetagune kanalean eskuragai dauzkazuela. Beraz, eskerrik asko bertan egoteagatik eta ordu erdi interesgarria pasa dezazula espero dut. Izan ere gaur, kazetagunearekin zerikusia duen gai batekin zuengana gatoz zuzenean hizketan. Hor adibidez, pista moduan hor jarri dotzuet, ordenagailua, liburuak eta ikasketak. Izan ere, ikasi nahi duzue, baina denborarik ez duzue, edota etxetik bertatik ikasi nahi duzue, hori hala bada, gaurko solasaldia interesgarria izango zaizue. Izan ere, gurean gaur, ikasi zure erritmoan. Hau da, ezagutu kazetagunearen online ikastaroak gure Moodle plataforman. Izan ere, gaur horri buruz aritu gara. Hau da, zuzenean, etxetik, mugikorretik, zeuen ordenagailutik, zuzenean, olako ikastaroak burutzea. Hala ere, hurrengo minutuetan hauze banan eta pizkanaka azalduko dizuet. Izan ere, gogoratu, kazetagunea informazioaren eta komunikazioaren teknologien erabilerari buruzko doako prestakuntza eskaintzen duen zerbitzua duzue. Zein da kazetagunearen helburua? Gauza da, bretxa digitala edo eten digitala murriztea. Hau da, zeuei eta baita guri, hau da, teknologia berrietan trebetasunak garatzea. Askok eta askok kazetagunea ezagutuko duzuele. Hala ere, hor pantailan badekozue linka. Zuzenean sartu zaitezten. Gauza da, zuzenean Googleen kazetagunea jartzen baduzue, hor gure web orrialdea topatuko duzue pantailan ikusten duzuen moduan. Eta nor garen, azken finean, noiz hasi zen kazetagunea? 2001 garren urtean. Gogoratzen zarie non zeudeten 2001 garren urtean, hau da, oin dela 24 urte, oin dela 24 urte kazetagunea hasi zen herri batzuetan zuzenean herritarrei zerbitzuak eskaintzen. Gure zerbitzuak, zeintzuk dira gure zerbitzuak? Aurrez aurreko ikastaroak, hau da, zeuek zuzenean zeuen herrietako kazetagunetara joan eta bertan ikastaroa jaso, urrutiko ikastaroak, hau da, geroago azalduko dizkizuedan urrutiko ikastaroak edo online prestakuntza, bideokonferentziak, adibidez, gaurko zuzeneko bideokonferentzia, baita ere tutoretzak eta aurrez aurreko streaming bidezko hitzaldiak. Hau da, kazetaguneak zerbitzu asko eskainiko dizkizue. Hala ere, gaur egun edo gaur egingo duguna zer da online ikastaroak. Gogoratu bebai zeuen udalerrietan kazetaguneak dauzkazula. Izan ere, gaur egun Euskadi mailan badeuzkagu 234 zentru, 2000 ordenagailu baino gehiago eta 207 udalerritan gaudela. Beraz, zeuen herriko kazetagunea ez baduzu ezagutzen, topatu ezazue eta joan zaitezte. Eta gauza da, ikastaro katalogo oso zabala daukagula web orrialdean ikuskatzen baduzue, bertan ulerterrez topatuko duzue. Eta dinozu bai,
eneko bai, online prestakuntza, baina online prestakuntza niretzako alda, bai, gauza da online prestakuntza edonork egin dezakel, hau da, goi mailako ikasketak egin badituzu, ondo, lan aukera berriak topatzeko, ezagutza hobetu nahi duzuela, edonorentzat izan daiteke, hau da, gazteentzat, zein nagusientzat, zein edonorrentzat. Enpresa edo autonomoa zela baita ere, zeure gaitasunak hobetzeko eta beti ere birziklatzeko, hau da, teknologia berrietara egokitzeko. Hau da, online ikastaroak laburbiltzeko norentzako izango direz, edozein pertsonarentzat. Eta non dago gakoa, non dago koska denboran. Hau da, imaginatu denborarik ez duzuela, etxetik egin nahi duzuela, lan egiten duzuela, edota zeuen erritmoa jarraitu nahi duzuela. Ba gauza da, denboran dagoela gakoa. Hau da, zeuk nahi dozun orduan, nahi dozun egunean ikastaroa egiteko aukera duzula. Beraz, denbora, hortxe dago koska. Beraz, pizkanaka, gaurko gaiarekin sartzeko urruneko formakuntza. Hau da, etxetik forma zaitez, kazetaguneko hezitzaile laguntzak eta gogoratu, 24 orduz euskara izango dituzuela ikastaro hauek. Izan ere, azken finean online prestakuntzak abantailak desberdinak ekarriko dizkizuela. Hau da, malgutasuna. Hau da, ikasketak bizitza pertsonalarekin eta lanarekin uztartu, parekatu. Hau da, lan bai, baina gauza da gero, lan eta gero, ordu bete daukada da, ba ikastaroa egingo dut. Gauez edo egunez, goizeko 12etan edo gaueko 11etan, edozein ordutan. Pertsonalizazioa, hau da, prestakuntza jarraipen pertsonalizatua, hau da, kazetaguneko hezitzailegaz tutoretza pertsonalak izateko aukera. Egokitzapena eta etengabeko hobekuntza, hau da, irakaskuntzari eta ikasleen jarraipenari aplikatutako teknologia berriak. Hau da, izan ere, ikastaroek praktikan ipinteko guk Moodle plataforma dalakoa erabiltzen dugu. Azken finean beti ere azken teknologiak. Leku aldatze geografikoa, hau da, berdin dio bai, etxean egon, Bartzelonan, Bilbon edo Donostin, edo baita ere parkean zeure mugikorragaz. Hau da, leku aldatze geografikoa eta baita ere edukiak. Edukiak eguneratu egingo ditugu. Hau da, etengabeko eguneratzea. Horrez gain, 24/7 laguntza, hau da, edozein ordutan, edozein egunetan sartu zaitezke ikastaroa egitera. Plataformak geroago ikusiko dugun moduan baliabide desberdinak eskainiko dizkizue, eraginkortasuna eta antolaketa, adibidez egutegi bat burutuz, profesional kualifikatuak zeuei laguntza eskaintzeko eta prezioa, askotan ere ikastolek egiten ditugunean prezioari begiratu behar diogu. Izan ere, kazetaguneko ikastaro guztiak doainik dira, musutruk, ez duzue ezer ordaindu behar. Beraz, arlo hauek eta funtsezko arlo hauek ere kontutan izan behar ditugu. Horrez gain, kazetagunea erabiltzailearen abantailak lan aukerak hobetzeko, azken finean nik lan baten nau, baina olako lan merkatuan sartzeko gaitasun berriak garatu nahi dut, ba egizue kazetagunaren ikastaroa. Administrazio izapideak errazte. Hau da, gaur egun administrazioagaz kontaktuan ipinteko, gero eta izapide gehiago
ordenagailu edo mugikorraren bidez egiten ditugu. Hauek errazteko ere ikastorak dauzkagu. Munduarekin konektatuta egoteko, bai 20, 30 edo 80 urte badauzkat, eta azken finean zeuen trebetasunak eguneratzeko eta gauza berriak ikasteko. Zer aurki dezakegu? Hau da, zein online ikastaro motak aurki ditzakezu ez? Oinarrizko prestakuntza. Hau da, informatikaren munduan zerotik, hutsetik hasteko. Ofimatika mundua, hau da, Writer, Excel, PowerPoint eta ofimatikaren inguruko ikastaro gehiago. Sare sozialak, hau da, LinkedIn, Instagram, Facebook eta Metaren inguruko sare sozialean oinarritutako ikastaro asko. Produktibitatea, hau da, zeuen antolakuntza eta eraginkortasuna hobetzeko produktibitate ikastaroak. Hau da, imaginatu, Google Drive, Google Calendar, Google Maps, Gmail eta olako ikastaroak. Irudia eta bideoa, hau da, argazki eta bideoak editatzeko ikastaro asko, imaginatu OpenShop, GIN, hau da, irudi eta bideoarekin harremana dauzkan ikastaroak. Programazioa eta garapena, hau da, web programazioa garatzeko olako hasierako ikastaroak. Aisia eta entretenimendua, hau da, zure mugikorragaz gozatzeko online ikastaroak. Eta baita ere, lana bilatzeko online ikastaroak. Azken finean ikusten duzuen moduan, aukera asko dauzkazue, adin guztietarako aukerak eta gai desberdinak. Eta hauek non topatu? Kafetaguneko orrian sar zaitezte eta goiko menuan ikastaroak aukera topatuko duzue. Ikastaroak aukeran sakatu eta hor badekozue pantailan ikusten duzuen moduan aukera anitz. Eta hoien barnean urruneko formakuntza dalako aukera. Urruneko formakuntza lehen adierazi dizuedan moduan. Eta horren barnean ikastaro desberdinak topatuko dituzue. Hor adibidez nik, adibide moduan, App Invertor, ikasezazu shortcut edo bideoak ukitzen, erabili profesionalki Google aplikazioak edota ofimatika orokorra LibreOffice. Horko pantaila adibide bat baino ez da, baina aukera gehiago dauzkazue. Behin ikastaroak aukeran sakatuta gero, iragazki edo filtro desberdinak topatuko dituzue. Aurrez aurrekoa, bideokonferentzia, hitzaldiak eta gaurko gaiarekin harremana duen urruneko ikastaroa. Bertan sakatu eta hor ikastaro desberdinak topatuko dituzue. Aisia, enplegua, komunikazioa, ofimatika eta aukera asko. Zeuek nahi dozuena sakatu eta zeuek aukeratutako ikastaroan aukera desberdinak topatuko dituzue. Nik adibidez aukera moduan App Invertor, hau da, zeuen aplikazioak sortzeko ikastaroa hautatu dut. Behin ikero izen eman aukera topatuko duzue. Gauza da, noizbait kafetagunea etorri bazarie, zuenik zeuen pasaitzak izango dituzue. Hala ere, kafetagune batera, inoiz ez bazari etorri, gauza da, bi aukera izango dituzuela. Alde batetik, erregistroa edo hasi saioa. Klabeak baldin badauzkazue, hasi saioa, baina kafetagune baten
inoiz ez basarie egon, onena erregistroa. Hau da, zeuek mugikorretik, tabletetik edo zeuen ordenagailutik, zeuen kazetaguneko kontua egiteko aukera izango duzue, kazetagunera etorri gabe. Bertan, eskatzen dizkizuen datuak sartu eta zeuen kontua sortzeko aukera izango duzue. Hala ere, kazetaguneko kontua ez badaukazue, bilatu ezazue gure kazetaguneko web orrialdean zeuen herria, eta bertan zeuen kazetagunean bai telefonen helbidea topatuko duzue. Beraz, bi aukera dauzkazue kazetaguneko pasaitzik ez badaukazue. Behin pasaitza zeuen eskuetan daukazuenetan, gogoratu, zeuen web orrialdean, kazetagunean goiko partean nire kontua, eta nire kontuaren barruan formakuntza plataforma dalako aukera topatuko duzue. Behin sakatuz gero, zeuen erabiltzailea eta zeuen pasaitza sartu eta aurrera. Eta behin hori egin eta gero, bazaudete kazetaguneko Moodle plataforma dalakoan zeuen ikastaroa egiteko prest. Hala ere gogoratu, behin ikastaroa egiteko izena ematen duzuenean, hau da, inskripzioa burututa gero, egun horretan, zeuen korreo elektronikoetan, olako mail bat, enlace bategaz, link bategaz jasoko duzue, prozesu hau burutu ahal izateko. Beraz, horregatik lasai. Eta arazoren bat badekozue, gogoratu beti ere, telefono bat daukazuela. Bertara deitu eta zuzenean laguntza jasotzeko. Behin plataforman zeuen ikastaroa hautatu, eta azken finean ikastaroa burutzen hasteko aukera izango duzue. Azken finean ikastaroan teoria zein ariketak izango dituzue. Hau da, bai teoria, bai ariketak nahi dozuenean egiteko aukera izango duzue. Azken finean hori da lehen esan dizuedana, behin ikastaroa hasi eta bukatu 2 aste, hilabete bat edo 10 egun izango dituzue, zeuek ikastaroa zeuen erritmora burutu ahal izateko. Hor adibidez, ariketak eta teoriaz gain gogoratu bai foroa zein Skype bidezko laguntza izango duzue, eta foroan parte hartzen ez baduzue edo Skype ez baduzue erabiten, baita ere zeuek laguntza jasotzeko posta elektroniko bat izango duzue. Beraz, laguntza behar baduzue, aukera desberdinak, bai foro, Skype eta baita ere korreo elektronikoaren bidez egiteko aukera. Baita ere ikastaroen hurrengo ekitaldiak, hau da, ikastaroen hasiera, gai berriak eskuragai, tutoretza virtualak, Skype dela medio, azken finean aukera desberdinak izango dituzue eskuragai. Horrez gain, behin ikastaroan zaudela, banan, sarrera, lehenengo gaia, bigarren gaia, ariketak, 3. gaia, hau da, prozesu lineala izango da, eta galtzeko aukerarik ez duzue izango. Azken finean, imaginatu, liburu bat hartzen duzuela, eta liburua, lehenengo kapituloa, bigarren kapituloa, hau da, banan burutuko duzue formazioa. Eta guzti hau bazalduta gero, azken finean, hau ere pizkat laburbiltzeko zelan funtzionatuko dau, gogoratu, lehenengo izena eman, hau da, kazetagunean izena eman behar duzue, bai online edota zeuen kazetaguneetan. Eta noizbait kazetagunean egon basarie,
kito, badaukase zeuen pasaitz edo kontraseina. Horrengoa, ikastora bilatu eta hautatu. Gure web orrialdea dala medio, urruneko prestakuntza aukeran. Edukietara sartzeko gogoratu, edukietan behin sartuta gero zeuen kafetagunean geure Moodle plataforman, hau da, prestakuntza plataforman, material didaktikoak aurkituko dituzue. Baita ere azalpin bideoak eta ariketa praktikoak. Beraz, metodologia desberdinak erabiliko ditugu ikastarago erraz burutu dezazuen. Jarduerak egiteko, hau da, ebaluazioa izango duzu, hau da, ariketa bat egin eta emaitzak jasoko dituzue. Beraz gogoratu, temario bat eta gero beti ere ariketa bat egin, ariketa hori bidali, jarduera hori burutu eta feedbacka jasoko duzue. Hau da, hezitzaile baten feedbacka zeuen olako emaitzak ikus ditzazuen. Ziurtagiria baita ere, behin ikastara burututa gero, ziurtagiria jasotzeko aukera izango duzue. Hor pantailan ikusten duzuen moduan. Eta azken finean, guzti honen abantailak, hau da, kafetagunearen online ikastaren abantailak malgutasuna. Zeuen erritmora, edozein lekutan eta beti ere internet dala medio, bai tablet ordenagailu zein mugikorra dala medio. Doakotasuna, gogoratu ikastaroak doainik direla, ez duzuela ezer ordaindu behar. Kafetagune bateara joan, kontua sartu edota online bidez kontua sartu eta aurrera. Eguneratuak, hau da, edukiak beti ere eguneratuta dauz. Interaktiboak, bai korreo elektronikoa dela medio, bai foroa dela medio, Skype edota chat, edota baita ere bideokonferentzia. Beraz, gurekin harremanetan jartzeko aukera asko izango dituzue. Imaginatu ordenagailua dela medio Skype erabiliz, edota zeuen mugikorragaz bideokonferentzia bidez. Eta nola aurkitu behar duan ikastaroa, lehen aipatu dizuedan moduan, sartu zaitezte zeuen gailutik kafetaguneko gure web orrialdera, hau da, www.kafetagunea.eus web orrialdera, bertan ikastaroak atala sakatu, ikastaroen katalogoa, eta bertan urruneko prestakuntza. Eta bertan aurkituko dituzue, eskuragai dauzkazuen urruneko ikastaro guztiak. Kontuan hartzeko olako bizpahiru ideia, gogoratu, zalantzarik edo arazorik izan ez gero, deitu zeure kafetaguneko hurbilenera, eta gogoratu ikastaro online ikastaroi doakoak direla, eta beti eskura dauzkazuela. 12 hilabetetan egunero, urtarriletik abuztura edozein ordutan. Mila esker gaur gugaz egoteagatik, gogoratu kafetagunean olako online ikastaroak dauzkagula, egizue klip eta aldatu txipa, eta baita ere gogoratu web orrialdea eskuragai dauzkazuela, kafetaguneko blogak, teknologia berrien inguruko gaiei buruzko azken berriekin, eta sare sozialak erabiltzen badituzue, bai Xen, Facebooken, YouTubeen, Instagramen eta WordPress gaudela. Beraz, mila esker, eskerrik asko, eta egun ona izan dezazuela. Laster arte!